1, 2, 3, 4, 1, 2, ready. Jardunaldian aztertuko ditugun arlo horietan guztietan diagnosi moduko bat egiteko eskatuko diogu adituei, bakoitzak bere arloan. Azpimarratzeko euskararengan eleaniztasunak zen eragin positibo eta negatibo izan ditzaken. Oro har, eleaniztasunaz jakin-mina duen edozein zuzenduta dago topaketa. Bereziki euskal filologo eta hizkuntzalariei, soziolinguistei, hizkuntza irakastei, eta bar. Euskal Herriko hizkuntza egoera dela eta aspalditik izan da euskaldunon kezka iturri nagusia euskarak nola aurre egingo dion inguruko hizkuntza indartsuen oldarrari. Galdera horri erantzuteko, kezka horri erantzuteko, ekarriko ditugu post izlari, saiatuko direna galdera hori erantzute. Euskal Herriko hizkuntza egoera dela eta aspalditik izan da euskaldunon kezka iturri nagusia euskarak nola aurre egingo dion inguruko hizkuntza indartsuen oldarrari. Kezka horri erantzuteko aztertuko du eleaniztasunaren gaia lauzpabost ikuspegitatik. Itziar Elortzak eta Itziar Eliazabalek eleaniztasuna hezkuntza sistema nola integratu beharko litzateken aztertuko dute. Bestetik Itziar Lakak neurolinguistikaren ikuspegitik aztertuko du eleaniztasuna. Agortzane Elortuik aldiz komunikabideen ikuspegitik aztertuko du eleaniztasuna, eta azkenik Nora Aranberrik itzulpen automatikoaren gaur egungo egoera aztertuko du, euskaraz egoeretan dagoen, eta bere etorkizuna zein izan daiteken. Jardunaldian aztertuko ditugun arlo horietan guztietan diagnosi moduko bat egiteko eskatuko diogu adituei, bakoitzak bere arloan. Azpimarratzeko euskararengan eleaniztasunak zen eragin positibo eta negatibo izan ditzaken. 1, 2, 3.